eskuak batu zera ekia, eskuak naztu zabaldua. Denbora ikusi gabe, zenbat gau, zenbat lau, taretan zugalde, zaila zuzer berri, nola dau, egunerokotasunaren irudia hau bilatzen zaitu gaur, 10 urteko hau, zaunkaka datoz, diru munipaltza, kopatik hartzen, fenomeno, beti zuen alde, eskutik helduta daude raptarrek alde. Beti berdin, hala ere ezberdin, goitik berata, gora betik, hainbat kultura batutak barruan, erreari emateko bultza, ametsak lortzeko konpromesua, zutik irauntzeko gogortasuna, okupa bidea, zuzena zurea, bezalauken kontrako joka bidea. Okupazioa jarrera osoa berreskuratu pertsona bat, etxe bat, kapitalaren menpeko mundu honetan, hamar jabedun baina gutxi dira, zer, hemen dikitza, errek aldetik, bihotxez eta deia siniesten, zenbat urteko txabarruan, piko eta gogor utxikun kutsa.